Gaixo guztioi, gaur ikusiko ditugu hurrengo konposatu oxigenatuak, kasu honetan eterrak. Eterrak zer dira? Oxigeno bat aurkituko dugu beti katearen erditik, bale? Inoiz ez daude muturretan, beti katearen erditik, eta oxigenoaren alde batean izango dugu kate karbonatu bat, eta beste aldean beste kate karbonatua. Vale? Eta eterrak izendatzeko bi modu dauzkagu, biak ikasiko ditugu, vale? Eta esango dizuet noiz den errazagoa erabiltzea bat ala bestea. Orduan, adibidez. Izendatzeko lehenengo modua. Banatze hau, bi katetan, eta gogoratu beti zenbatzen ditugula karbonoak, bale? Guri interesatzen zaiguna da aurrizkia jartzeko, met, prop, hori guztia esartzeko, zenbatzen duguna direla karbonoak, orduan. Hartzen dugu alde batetik eskuineko katea, eta bestetik eskerrekoa. Eta deitzen ditugu erradikalak izango balira bezala. Hau etil, eta hau metil. Eta orain alfabetikoki ordenatzen ditugu. Etil, metil, eta falta zaiguna zer da? Konposatuaren izena. Nola deitzen da horrelako konposatua oxigenoa daukana hor? Eterra. Orduan, etil, metil, eterra. Vale? Beste aukera izendatzeko. Aukeratu behar dugu kate nagusia edo kate printzipala. Ikasi ditugun irizpideekin, vale? Orduan, lotura bikoitzak eta hirukoitzak ez badaude, zer hartu behar dugu kontuan? Karbono kopurua, vale? Lotura bikoitzak eta hirukoitzak badaude, lotura hirukoitzak eta bikoitzak katearen barruan egotea, kate nagusiaren barruan egotea. Orduan, kasu honetan, oxigenoaren bi aldetatik badauzkagu kateak. Orduan, ezarriko dugu nagusia. Zein da gure kasuan nagusia? Hemen daukaguna, ala hemen daukaguna. Kasu honetan ez dago lotura bikoitzik ez hirukoitzik, beraz, ze begiratuko dugu? Zeinek daukan karbono gehiago. Kasu honetan, ni markatzen ari naizena, bale? Bi karbono daudelako eta hemen bakarrik bat. Orduan, hori izango litzateke kate nagusia, vale? Eta bestea erradikala. Orduan, erradikala, karbono bakarra, vale? Eta honi deitzen diogu met, karbono bakarra daukalako, eta gero gehitzen diogu oxigeno, orduan, metoxi. Eta gero kate nagusia izendatzen dugu, eta kate nagusia izendatzen badugu, imaginatu ez dagoela aurreko ezebez, bakarrik hartu behar dugu kontuan, karbono kopurua. Orduan, karbono kopurua bidaude, eta lotura guztiak, kasu honetan bakarri dago bat, bakunak dira. Orduan, etano. Eta orain bakarrik geratzen zaigu guztia lotzea. Bai, eta beti lotzen dugu, hori beti berdin, lehenengo erradikalak, gero kate nagusia, ezta? Beraz, honen izena izango litzateke metoxi etano. Gauza bera alrebez jartzen badut, hau da, hau mugitzen badut, eta horrela jartzen bada, konposatu bera da, kriterio edo irizpide berdinak jarraituko nituzke. Orduan, kasu honetan, kate nagusia eta erradikala. Met gehitzen diot oxi, metoxi edo erradikala beti hartuko dugu oxigenoarekin, eta gero kate nagusia etano. Beraz, gero lotzeko edo biak elkartzeko lehenengo erradikala, gero kate nagusia. Metoxi etanoa, berdin dio, gogoratu, beti
buelta ematea konposatuari, konposatu bera jarraituko du izaten. Bale, beste adibide bat, eta hemen ikusiko dugu noiz den errazagoa erabiltzea bat ala bestea. Kasu honetan, ikusten duzuenez, banatzen badugu kate nagusia eta erradikala, vale? Hemen daukagu erradikala, ingo dugu lan, eta hemen daukagu kate nagusia, vale? Karbono gehiago daukalako. Beraz, kasu honetan, bigarren aukera, ikasi dugun bigarren aukera da errazagoa, bale? Adarrak baldin badauzkagu edo radikalak baldin badauzkagu hemen bezala, bale? Ez dela guztia kate lineal bat, baizik eta badauzkagula hemendik adarrak, askoz errazagoa da bigarren aukera erabiltzea, bale? Orduan, erradikalak ikusten baldin badituzue, nire aholkua bigarren aukera erabiltzea. Beraz, hemen gogoratu egiten genuen zela. Honi, metoxi deitzea, eta bestea normal, hau da, beti bezala, atala hau egongoz balitz bezala, nola deituko genuke zati honi. Bueno, bakarrik horretan fijatzen bagara, badaukagu metil propanoa, ezta? Eta metil hau non dagoen edo ze karbonotan dagoen esartzeko, hemen gogoratu jarri behar dugula metil hau non dagoen, gure lehenengo karbonoa beti izango da funtzioari lotuta dagoena. Kasu honetan, oxigenoari lotuta dagoena da. Hori beti izango da gure lehenengo karbonoa. Beti, bale? Funtziotik gertuen dagoen karbonoa. Beraz, lehenengo karbonoa, bigarrena eta hirugarrena. Non dago metiloa? Lehenengo karbonoa. Bale, badaukagu. Eta hau izena ja izendatzeko konposatu osoa, egin behar dugun gauza bakarra da lotzea. Bale? Lehenengo metoxi eta gero ja beste guztia. Metoxi bat, metil propanoa. Beste adibide bat egingo dugu orain lotura bikoitzarekin adibidez. Bale. Hemen adibidez bakago lotura bikoitza. Beraz, hori izango da gure kate nagusia. Lotura bikoitzarena izango da gure kate nagusia. Orduan, beste guztia izango da, erradikala edo oxi hori gehitzen diogun katearen atalari. Bale, kasu honetan, erradikala bi karbonokoa da, orduan, etoxi daukago hemen, eta gero kate nagusia izango da prop bi eno. Zergatik hemen esan behar dugu non dagoen lotura bikoitza? Hemen eta hemen egon daitekelako eta ez da gauza bera, bale? Hemen egongo litzateke lehenengo karbonoan eta hemen bigarrenean. Zergatik gogoratu beti gure lehenengo karbonoa da oxigenoari lotuta dagoena. Hau, bale? Orduan, horrela dituko genuke eta bakarrik geratzen zaigu elkartzea. Etoxi, prop, bi, eno. Ikasi dugun beste aukerarekin edo beste izen motarekin nola deituko genuke? Hemen egingo dugu, posible delako baita ere, noski. Eta, bakoitzak erabiliko du, berarentzat errazena dena. Orduan hemen, banatzen ditugu biak, alde batetik hau, eta bestetik hau, orduan. Kasu honetan, izendatzen ditugu biak erradikalak izango balira bezala. Etil, eta hemen, hau izango litzateke, prop, bi, enil. Ordenatzen ditut alfabetikoki, orduan lehenengo etil, prop, bi, enil, eter. Ez dago txarto, baina egia da lotura bikoitzak edo adarrak daudenean erabiltzen dugula aukera hau. Hau, edo beste adibidean, hau. Normalean oxi hori daukan aukera.
Hau, eterrarena erabiltzen dugu eter simpleetan, adibidez. Kasu honetan, ez dago adarrik, ez lotura bikoitzik, orduan hor bai. Hartzen dugu, eta kasu honetan hau izango litzateke etil, hau izango litzateke propil, alfabetikoki ordenatzen ditugu, eta daukagu etil, propil, eterra. Orduan, eterrak ez dira zailak, baina berezitasun hori daukate, bi izen dituztela, eta orduan biak jakin behar dira, zergatik bakoitzak erabiliko duelako nahi duena, baina ikusten baldin baduzue beste aukera, hau da, formulatzeko eskatzen badizuete eta beste izena erabiltzen baldin badute, jakin behar duzue baita ere nola formulatu. Orduan, izendatzeko zuek erabiliko duzuen nahi duzuena, baina gero formulatzeko momentuan jakin behar dituzue biak, ondo formulatzeko konposatu. Noski, hauek, kate hauek izan daitezke baita ere linealak edo ziklikoak. Orduan, adibidez, hau baldin badaukagu, hau baita ere simplea, esango nuke dela, hau da ziklo, pentil, eta hau etil. Gauza bera ordenatzen ditugu alfabetikoki, lehenengo etil, gero ziklopentil, etil, ziklopentil, eterra. Eta listo, izendatuta. Naiz eta ziklikoa izan, egin behar dugun gauza bakarra da hil hori eranztea, erradikal moduan izendatzeko, eta gero ja, alfabetikoki ordenatu eta eterra hitza amaieran jartzea. Noski, bentzenoarekin baita ager daitezke eterrak. Orduan, adibidez, imaginatu hau daukagula, eta bi izenak izango litzateke. Etoxi bentzenoa, kate nagusia bentzenoa delako, eta orduan, hau etiloa, bikarbono dituenez, etoxi bentzenoa. Eta oraindik ikasiz duguna da bentzenoa erradikala denean fenil deitzen diogula. Beraz, beste izena aukeratzen badugu, izango litzateke fenil eta etil. Orduan, alfabetikoki ordenatzen baditugu, etil, fenil, eterra. Bi izen hauek dira posible. Eta biak ondo daude, nahi duzuena erabili, badakizue, baina agertzen bada formulatzeko biak jakin behar dituzue.